Donostia bizia nahi dugu eta auzoak biziak nahi ditugu Donostian. Eta nahi ditugu donostiarrak Donostian gustora bizitzen eta Donostian bizitzen. Horretarako importantea da ezagutzea Europan izaten dian esperientziak eta proiektuak eta azkeneko astetan gabiltza, adea eta honea hauek ezagutzen. Gaur aukera izan dugu eta daukagu egoteko Helsinkiko alkate ordearekin eta Errenteriako alkatearekin. Konpartitu ditugu hainbat gai, tartean mugikortasun jasangarria, turismo jasangarria edo etxe bizitzaren arazoari nola aurre egin. Helburua denena berdina da, gure hirietan, gure kasuan Donostian, pozik bizi ahal izatea, pozik zahartu ahal izatea bakoitza bere auzoan, eta bere bizi proiektuak bertan garatu ahal izatea. Erronka nagusiak, hiruak aipatu ditudanak eta Donostian azpimarratu nahi dut etxe bizitzarena. Garbi daukagu eta gure konpromisoa da, erabiliko ditugula ditugun tresna legal guztiak aurre egiteko arazoni. Eta horretarako, indarrean dagoen EAEko 2015-eko etxe bizitzaren legea, eta urrungo astetan Madrilen onartuko dan EH Bildurei esker etxe bizitzaren legea aplikatuko ditugu Donostian eta horrek aukera emango dizkigu alokairuetan arautu eta prezioak zainbeste igotzeko eta jaisteko. Beste aldetik itendian promozio etxe bizitzaren promozioetan gure konpromisoa da lur pribatuetan iten balimadia 150 izango jala babestuak eta hauetatik denek alokairuan atako diela denak eta gainera 120 izango diela gaztientzako. Eta lurzoru publikoan egiten dienak 160 izango ja babestuak, hauetatik 100 izango dira alokairuzkoak eta 120 pasako dira gaztientzako. Garbi daukaguna da, errekuperatu egin behar dugula Donostia, Donostiarentzako, eta garbi daukaguna da, Donostia bizirik nahi dugula, eta bertan Donostiarrak gustora bizidianak, eta bere bizitza proiektuak bertan garatzeko aukerak izango dituen Donostia.